Nor pentsetan dozu izango dala? Ni Joanes Omarriba naz, txirrindularia izan naiz eta orain ama etxeko andra naz. Nik Euskaraldian parte hartuko dut, Euskarari bultzakada emoteko. Umeen artean esan behar dut, geroz eta gutxiago. Nik etxean lehen umeekin dana egiten genuen euskeraz, eta orain etorten direz etxera eta dana erderaz. Dana eta batikara datoz, eta esaten duzu baina, zelan gertatu alda hau. Dana, eta zuk egin euskeraz eta eurek erantzun erderaz. Eta hori benetan oso tristea ikusten dudala. Azkenean, eurek egiten da berderaz, eta guk bere bai erabiltzen dugulako erderaz. Bestela, ez zuten erabiliko zuten euskeraz. Gure artean euskeraz egingo bagenue, eurek bere bai egingo zuten. Eta garrantzitsuna guk egitea, nagusiak egitea, eurek bere bai azkenean euskeraz erabiltzeko. Ni aho bizi izango naiz eta ahalegina egingo dut 11 egun honetan, ez bakarrik 11 egunetan, baizik eta hemetik aurrera euskera erabiltzea geroz eta gehiago. Arrosia eta krabelin